Hemen eskatzen digute berriz, ateratzeaz irtera digitala, A eta B kombinazio guztientzat esanez transistoreak nola daude. Hemen egia taula oso ez dut marraztuko, azkar joango naiz, baina bai marraztuko ditu dela egoerak hemen marrazkian, bale? Orduan, kombinazio guztiak sarren arabera izan behar dira A eta B. 0 eta 0 baldin badira, edo 0 eta bat, bat eta 0, eta bat eta bat. Orduan hemen transistoreak ez ditut ipiniko, marraztuko ditut hemen irtera jarriko bakarrik logiko. Ia, hemen 0 eta 0 baldin badaukagu, lehen da bizi egin behar dudana da, hau aukeratu eta hori, horrelaxe, ez batzerakoan arrazorik ez izateko. Hemen 0 eta 0 bulti baldin baditugu, 0, 0 eta 0 logikoak, ia honek eragin behar du, 0 horrek hau, itxita gotea. 0 horrek hau, irekita gotea. 0 honek hau, itxita gotea, eta hau, nemos delako, irekita gotea. Beraz, puntu hau dago konetatuta bi eta bera, ez dago konetatuta lurrera, baina bai dago maila altura, VDD. Beraz, hemen VDD daukagunez, hau irekita gonar da, eta hau itxita, nemos delako. Beraz, zer daukagu hemen? 0 logiko bat, edo eta 0 voltio. Bale? Zabatuko ditu, ja, horrelaxe. Ia, urrengoa, 0 eta bat. 0 eta bat. Zuek egia taula oso agintzitza transistore guztien on eta off jarrita, bale? Nik marraztuko ditut hemen. 0 baldin badau, hemen itxita. 0 horrek eragin behar dugu, irekita gotea. Bat honek eragin behar dugu, irekita gotea, eta bat horrek hau itxita. Beraz, zer daukagu hemen? Hemen ez daukagu konexio bat VDD-ra, hau irekita dagoelako, serin daudelako, baina lurrera bai, transistoreentari. Beraz, hemen baina bajo daukagu 0 voltio. 0 voltio horrek eragin behar du hau itxita egotea, bemos bat delako, eta 0 horrek eragin behar du hau irekita egotea. Beraz, zer daukagu? Konexio bat VDD-ra. Maila altua daukagu. Venga, urrengoa. Urrengoa, bat 0. VDD hemen ipintzen badegu eta hemen 0 voltio. Ia, VDD horiek egin behar dute hau irekita egotea. Zen honen gorputza VDD-ra dago, ez da zer ez gertatzen, biderik ez da sortzen. Maila altu horrek eragin behar du itxita, ados. Honen 0 honek eragin behar du itxita gotea, baina begiratzen hauek zerin daude, hau irekita, beraz, ez dago konexiorik gora, eta 0 horrek eragin behar du irekita gotea. Bale, orduen ze tensio daukagu nodo honetan, hemendik ez dago konexiorik, gora ere ez, baina lurrera bai, hemen 0 volti izan behar dugu. 0 volti horrek eragin behar du itxita gotea, bemos bat delako, eta hau irekita. Orduen ze egon behar da konetatuta maila altura berriz. Listo. Ia, zabatu itzagun aukera guztiak azkenekoa egiteko. Horen, bat, edo VDD hemen eta VDD hemen. Ia, honek eragin behar du irekita gotea. Irekita gotea, beste hau ere bai, VDD honek, hau irekita gotea. Maila altu hiek eragin behar dute hauek itxita gotea. Enemos dirlako, biraz, puntu honetan 0 volti izan behar dugu, lurrera konetatu zetkigulako transistor hauek. 0 volti horiek eragin behar dute hau itxita gotea, eta hau irekita, enemosa delako. Beraz, berriz konexio bat. Horutza, eta maila altua izan behar dugu. Badoz, zuek gogoratzazue egia taulan bete barko dituzula hemen transistoreak guztien izenak, eta on-off eta guztiek jarri, eta horrexe hobeto egiteko.